Urduri batzuk, geldi egon ezinik beste batzuk eta posarren denak. Urte osoa zeramaten zain eta gaur bai euren mozorroak jantzi dituzte Bilboko umeek. Txinatarra! Piruleta! Noa milotzinez jantzi eta Euskal Herriko pertsonai, pertsonai tipiko bat lantz herrikoa, Nafarroan. Uretako botak ere mozorroaren parte ziren gaur, euria dela eta desfilea bertan bera geratu da eta inbeste lan egin ostean mozorroak ezin izan dituzten nahi bezala erakutsi. Zenba denpora mozorroa prestatzen? Bi aste, hiru aste. Eguraldi honekin ba ezin da zer egin. Triste, oso triste. Baina txokolateak pena guztiak sendatzen ditu eta Plaza Barrian egin duten txokolatadarekin irribarre atera zaie umeei. Datozen egunotarako euria dago iragarrita, baina Bilboko umeek behintzat eguraldi txarrari aurpegi onal jarriko diote. Kontua ondo pasatzea da. Gora ikontaria! Gasko gustatzen zait. Oso divertigarriak direla. Hemen dira musika, dantza, umorea eta festa. Asteburu luzea dute aurretik, askorentzat urteko sasoirik onena denaz gozatzeko.